Atean zain izan ditu lehendakariak sailburuak. Eta guztiak batera, batasun irudia emanez sartu da Jaurlaritza legebiltzarrean. Ondo hasi da, eguzkitzua eta oparoa izan da dira. Banan-banan heldu dira gainontzeko legebiltzarkideak. Guztiak egun luzea izango zela jakitun. Bueno, intenso, ¿no? Pero con muchas ganas, mucho ánimo. Idoia Mendia sozialisten bozeramaile gisa estreinatu da politika orokorreko eztabaidan. Bueno, beti zauz apurtzu bet urduri, ez? Eta lehen aldiz aritu da Asier Arraiz ere EH Bilduren izenean. Momentuz nahiko lasai, orain. Legebiltzarkideak bakarrik ez, gonbidatuak ere izan dira gaurko saioan. Patxi López besteak beste. No, me toca hoy. Eserlekua utzita, ganberako palkoan ikusi dugu Euskal Gizarteko beste hainbat aurpegi esanguratsurekin batera. Hain zuzen, Rosa Fresno hartu du Lopezen lekukoa sozialisten artean. Laura Mintegiren lekua aldiz, Iker Casanovak hartu du EH Bilduren eserlekuetan.